Bi ideia nahi ditut gaur hemen plazaratu. Bi ideia, motz-motz, labur-labur esango ditut. Bat da, gobernu talde hau mugikortasun sostengarrian lanean ari gara. Badakizu eredu bat martxan jartzen ari gerala. Eta eredu horretako elementu bat, parkina da. Parkinaren helburua da azken finean, herri erdiak, herri zentroak eta auzogune zentroak, kasu honetan Algortako zentroan, kotxe gitxiago egotea. Honekin irisgarritasuna bermatzen dugu eta hiriak egiten ditugu gizatiarragoak, ezta? Eta bigarren ideia izango litzateke, badakizute gabonak datozela, gabonetako kanpainarekin lotu dugu parkin hau, parkinaren irekiera hau. Zergatik, gure komertzioa, ostalaritza eta enpresa txikiak lagundu nahi ditugulako eta beraien alde lan egiten dugulako. Beraz, beraientzat ere, hemen daukate parkina, horrela jendea etorri ahal izango da, batez ere Algorta zentrora kasu honetan, erosketak eta Algortaz disfrutatzea.